Edukiaren aldetik, Senpelarreko liburutegian 3 gai lantzen dira. Bertsolaritza da noski gure bildumaren oinarria eta ardatza, baina bertsolaritzarekin lotura zuzena dakaten beste 2 gai ere biltzen dira hemen. Batetik ahozkotasuna eta euskarazko ahozko generoak, eta gero bestetik munduko beste kantu inprobisatuak. Volumenari dagokionez, gure liburutegian ia 6.000 dokumentu jasotzen ditugu, horietatik 5.000 baino gehiago liburuak eta aldizkariak dira, eta gero gainontzeko guztiakin ikusentzunezko bilduma osatzen da. Baina gero ez da gehiago, digitalean eta sarean eskuragarri dagoen materiala badago. Sarean eskuragarri dauden 500 liburu eta artikuletako informazioa eskaintzen dugu momentu honetan katalogan. Baina askoz gehiago dago eta askoz gehiago eskaintzea espero dugu hemendik gutxira. Gure bilduman gehien bat bertso antologia jasotzen dira. Bertso antologia horiek batez ere bertso saioen moten inguruan antolatzen dira. Gehien bat txapelketetakoak edo bertso paper lehiaketakoak dira batez ere, baina beste saio mota batzuen inguruan ere egindako antologiak ere jasotzen ditugu hemen, adibidez batean bilduma. Eta gero bertso antologia horiez aparte, badire beste batzuk ere, ez dakit, bertsolari baten inguruan, edo leku, garai edo gai zehatz baten inguruan egindakoak, eta horietako adibide asko Auspoa bilduman topatu ditzakegu. Gure bilduman osorik eta kontsultagarri dagoena topatu daiteken hemen, bai. Beste multzo handi bat bada bertsolarien inguruan argitaratutako lanak. Tartean aipatutako antologiak, baina baita euren biografiak edo bertsogintzaren inguruko analiziak eta azterketak. Baina hortaz aparte bertsolariak ere eurek argitaratzen dituzten sorkuntza lanak ere biltzen ditugu. Eta gero gutxi dira, baina zinema lanak ere aipatuko nituzke. Lan hauetaz aparte, gure bilduman kopuru aldetik igual gutxiago izango da, baina guretzako garrantzi handia daka lan akademikoak eta ikerketa lanak. Nabarbentzekoa litzateke noski bertsolaritzan espezializatutako liburutegia dela hau. Senpelarre dokumentazioa sortu zenetik, bertsolaritzaren inguruan argitaratzen ziren material guztia biltzen ibili gera. Eta gero beste gauza bat azpimarratuko nukena izango litzake, kantu inprobisatuaren inguruan argitalpenak biltzen dituen liburutegi bakarra dela munduan, azkenean. Eta kantu inprobisatuarekin lotuta dagoen egitasmo oso bat elikatzen dela liburutegitik. Hemen jasotako informaziotik, kulturarteko mapa, munduko kantu inprobisatuaren inguruan informazioa jasotzen duen datu basea, gure liburutegian jasota dagoen informaziotik datu base hori elikatzen da.